Galizia ez dala nork bere antojura eta bere nahia eta beharraren arabera erabiltzeko gauza bat salatzen dut. Presoaren hurbilketa eta salbuespen legeak kentzea justiziako helburuak dira. Horregaitik, Madrileko gobernuaren politika salatzen dut. Hemen mina min sarkorra dugu, min samina, eta presoen sakabaratzeak ez du hemen mina apaltzen. Herri honek behar duen bakerako eta etorkizunerako akordioa betetzen laguntzen. Beraz, presoek dituzten eskubideak urratuta daude, eta beraiek eta bere sendiak pasabearreko egoera tamalgarri hau salatzen. Dispertsio politika, mendekuzko politika delako, preso gaixoen egoera jasangaitza eta krudela delako, nik salatzen dut. Errepidean kilometro gehiagorik ez, etxean besarkatu arte. El sábado 14 de enero tenemos una cita muy importante en Bilbo y tenemos que acudir para exigir el cumplimiento que asisten a los presos y presas vascas en sus derechos, que sistemáticamente son vulnerados. Contra el alejamiento, para lograr que las personas gravemente enfermas estén en casa, nos vemos en Bilbo. Iaz sei ziren, aurten hiru, haien amekin kartzelatan dispertsatua dauden aurrak. Eta beste asko, astero-astero, ehundaka, milaka kilometro egin behar dituzte, haien senide kutunak bizitatu alizateko. Preso gaixoak ere etxean nahi eta behar ditugu. Mendekuak ez gara matza inora. Guk ere salatzen dugu. Eta datorren, urtarrilaren 14an, Bilboko manifestazioan, izango gara. Gora Euskal Herria!